espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakea lurrean haren gogoko gizonei, ainaudi eta eder zaitugulako, gorazu, bereinkatuazu, gorespen zuri, auspez agur eskerrak zuri, jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna, jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna, zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure dila. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure espirituaren bidez arkitu zenuen Abilako Teresa Virginia Santua, Elizari santutasun betearen bidea erakusteko. Egizu gure bizitzaren gidari izan daitezela haren erakutsiak, eta piztu dugan egiazko santutasunaren gogoa, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Siraken liburutik, jaunari bedur diona zuzen jokatuko da, legea betez, jakinduria iritsiko du, jakinduria ama balitz bezala, bidera aterako zaio, emazte ezkondariaren arrera egingo dio, arimen ogia emango dio janari, eta jakinduri hura edari. Harengan tinkaturik ez da kolokatuko, harengana bidurik ez da lotsatuko, goratuko du bere lagunen gainetik, batzarraren ardian ahoa dezabideki, poz ez du beteko eta betiko izena dio ondare emango. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larreguritan arnau ezan. Jauna, zurekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldiatan Jesusek honela esan zuen, bereikatua zuaita, zerurren jauna, gauza hauek jakin zuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi nahi dizkiozu. Bai aita, ala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit. Inor ez du ezagutzen semea aitak baizik. Ez baita ere, semeak baizik eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozten igana nekatuok lanpetuok, eta nik harinduko zaituzte. Hartza zuen ere uztarria eta ikasi nilagik, bihotzurea naiz eta abala. Eta arkituko duzue zuen harimentzat atxeden. Nire uztarria leuna baita eta nire zama harina. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Abilako Santa haundi bat ospatzen du Elizak. Abilako Santa Teresa, edo Santa Teresa Jesusena, modu hortan ezaguna da. Eta pentsatu behar dugu batez ere, bera karmeliten mundu hortan bizitu zela, eta Karmeloaren erreforma sakon bat burutu zuela, hain zuzen ere, 16. mendean Santa haundi bat konsideratzen du Elizak, izugarrizko garantzia izan duena, esan genezake Eliza osoarengan gainera, Karmeloaren erreforma dela eta bere espiritualidadea dela baita ere, pentsatu behar dugu, hor baita ere, oain Elizan
emakumearen paperari, batez ere garrantzia handiagoa emateko pausoak ematen ari diren honetan, pentsatu behar dugu, nahiz eta historian zehar ez den behar bezala seguru asko egon, egoera hori zenbait kasu konkretu badaudela halako itzal ikaragarria izan dutenak. Esate baterako Santa Katalinak edo Santa Teresak, gaur ospatzen ari geranak, izugarrizko eragina izan duzuten bere garaiko elizarengan. Horregatik, Santa handi bat ari gera ospatzen, eta eragin handia izan duena elizen konsideratzen da elizaren irakasle bezala titulu hori dauke, Santa Teresa Abilakoak, eta Karmeloa erreformatzen eta izugarrizko lanak egin zituen, bera oso gazterik sartu zen monja, eta berak hala dio, lehenengo urtea eretan, halako epelkeri batean bezala, ez gaiztakeritan, ez deus etxarike egin ez dala, baino epelkerian bezala bizitu zela. Eta gero, bihotz berritze sakon bat sumatu zuen, Jangoikoak bere bihotz aurkitu zuen, eta buru begarri beste modu batera bizitzen saiatu zen, erabat entregatua. Eta Karmeloa ere bera saiatu zen, bintzat bere ikuspegitik bere sustraietara itzultzen. Baita ere hortan San Juan de la Cruz, Cruzaren San Juan ere laguntzaile eduki izan duzuen, eta gora bere ikaragarrik, zailtasunak, asarreak, pozaldiak, denetatik bizitu zituen, baina bere bizi osoa entregatu zuen Jangoikoari eta Karmeloaren alde. Karmeloa edo Karmeldaren familia hundi badegu, elizan oso importantea, tradizio hundikoa, mesedi ikaragarria egin diona elizari, eta hortan aritu zen gure Santa Teresa. Bestaldetik oso idazle importantea izan duzen, esan genezake, bai poesian, bai esan genezake zean, normaletan, halako berezia eduki izan duzuen Santa Teresak. Zituen obrak asko izan duziren, eta gaztelaniaz, halako konsideratzen da, idazle importante bat bezala ikuspegi guztietatik. Gero, bere mistizismoa ere ezaguna da, halako eduki zituen doai mistiko batzuk, eta hoxe dugu gure Santa Teresa. Batez ere ikusten dugu pertsona bat, Jangoikoak bihotza aurkitu, eta erabat bere bizia, bere, esan genezake, bokazio hori burutzeko entregatu zuen. Eskatzen dugu bere laguntza, Abilako Santa Teresari, bere bitartekaritza lagundu ditzala guri ere sustraietara itzultzen, batez ere evangeliora denok itzultzen. Zure gogoko izan bitez jauna gure emaitzak Teresa santuak egin zizun eskaintza gogoko izan zitzaizun bezala, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunak dauzkagu, eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, nonai eta bete izuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, Jangoikoan guztidun betieneko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede etormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argi berakusten guri zure maitasuna. Zure salvamen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu ederrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere ingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, dira guztien jainko jauna, santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure bizirak,
hori hartu eta eskerrak eman ez atitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data, zuentzat emango dena. Afabondoa berdin kanizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta eran guztio kontatik, hau ere odolaren kanizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori garri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zera da jauna, zu berriz atorri artea dugu garri hona horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaniza, eskaintzen bizkizu zuri eskarrak emanez, aldadea zure sarbitzari onartu dituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputzodoak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin deitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu mehitasun oskara Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure sendideak eta hildako guztiak aritzazu zure horregiak natitan. Errukizatezkigu arren guk guztiok betiko bizitzen itxe dezagun, jangoikoaren Ama Maria doatxoarekin, San Jose, bere senarrekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honegan zuri eta jangoiko guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean osko eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutxiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala gurrean ere, emaiduzu gaur egun montako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldera eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiduzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi daitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela zurea gezuerreletza, zurea kosketa indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, bakea guzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zurekin eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkar. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroke jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroke jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiozu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zorion suak jaunaren maila dituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zure etxean sartzeko, baino santzizkuz bat eta senatuko ez. Egin dezagun otoituz. Jauna gure jainkoa, zeruko ogiaz jarraiko dituzu, egizu zure herriak, Teresa doatxuak bezala, beti erean gorez bezala zure errukia Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin berika zaitzatela jainko guztiadunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Bizi derilia
sarioa. Amatxit maitearen orazioa. Amatxit maitearen orazioa.